Euskal Turismoaren internet bidezko telebistak urtebete egin du eta datu positiboak jaso ditu ospakizunean. 69.000 erabiltzaile eta ikusitako 1.300.000 orri lortu ditu guztira. Eduki berriak sartu dira telebista katean, turismo bideoak, eguraldiari buruzko informazioa eta atal hauei webkan atal berria erantzi zaie Euskadiko errepideak edo hondartzen egoera ezagutzeko. Telebistaren edukiak gizarte sareetan partekatzeko aukera dago une honetan eta iPhone-rako aplikazio bat sortu da. Ospakizun honekin batera turismo datu ezin hobeak iragarri dira. Uztailan bizitaren kopurua 9%a igo da aurreko urteko hilabete berdinarekin konparatuz.